nor, nori edo nork izen sintagmak mugagabean doazenean, hau da, ez singularra, ez plurala, ez direnean, adizkia bai singularrean, bai pluralean erabil daiteke kasuen arabera. Baina badirudi, jatorrizko forma singularra dela. Eta zenbatek daki hori? Askok daki dagoeneko, gehiegik esango nuke. Eta orduan zer egin dezakegu? Ez dakit ba. Dagoeneko arazo asko izan ditugu, eta ez txikiak. Bai, ongi baino hobeto pentsatu beharko dugu zer egin. Txartel bakoitzak 1600 euro balio du. Ez da txantxetarako kontua. Pare bat ideia izan dut, Xabier, entzun harretaz. Bota, Kris, dozena bat txartel daukat eta enuke nahi haien balioa galtzea. Nire ideiak 4 txartel kostako zaizu, Xabi. Hasi algara, Kris, laguna ginela uste nuen. Horregatik, Xabi, laguna nauzulako eskatu dizut 4. Laguna ez banintz, 10 eskatuko nizuke. Hori bai, zuk, atzizki pluralgileaz, osatutako hitzekin, plurala erabili behar da. Nortzuk etorri dira? Gazte batzuk ikusi ditut ate ondoan kantuan. Mutil batzuek ez dakite zer egin igandeetan.